del transporte, tiramos si son los tres, si son los tres, adelante. Tirando centro. No, tú, pasa. Bueno, ez dakit esan. Ondo dijon, pero ez dakit esan. Bueno, Iker, Madrilgo itzulia, lehenengo eguna, asteazkena, eta PCR-a inta gero, ze espero duzu erlojupeko honetan? Ba, lehenengo denek negatibo ematea, ez? Eta gero, dena ondo atatzea. Chavales, nos quedamos 5 días. Hotel, masaje, piscina. 5 no, 10. Versión completa. Se ha quitado la camiseta, está calentado. Ya está de nuevo. Esto podemos empezar con eso. Oso ona, chicos, tenemos ahí kilómetro y medio a coronar, kilómetro y medio a coronar, bien, no, vais cuatro. Vamos, chavales, muy bueno. Xabi batu zaigu iesaldian, orduan ja generalean ere oso ondo kokatuak gonden bitxirundari ginen, hankekin juten ginen bitxirundari ginen, eta abantai asko atera genuen iesaldi horretatik, ez? Azkenean gero kotxean ere pixkat eman digute ordena, ez? Gehien bat Xabintzat lan egitea, ez? Eta horrela hartu dugu iesaldia. Venga, 30 segundos, 30 segundos de diferencia, 30 de meta. Venga, vamos, kilómetro y medio, va. Banekin Iker bakin nolakoan eta banekin dena emango zulan netzat, eta bagia esan asko baloratzen dut, ez? Ze ikustea taldeki bat dena idala ematen zuretzako, eta tiratzen jutea bagia esan, responsabilidade puntu bat ematen dizu, baina konfiantzaren emate dizu, ez? Si nos hemos puesto líder, ¿no? Ahí se ha salido de carrera. Joder, tú se lo llevas. Tenemos es Xavier Isasa, nuevo líder de la clasificación general. Hay felicidades, por supuesto, para nuestro campeón, para el ciclista guipuzcoano que lleva también esa buena trayectoria durante este año. Aurrekon bigarrenin, aurrekon berrio bigarren, eta gaur neukelaen bandeja irazteko espringen, ez da liado. Ni en el Sky tanto tipo de leches, ni en el Sky. Ya, tío. Madre mía. Es que... Itzuli batean gaude, ez azkenean 5 eguneko itzuli bat da, ez gaude oso ohituak itzuli mota hauek egitea, eta talde hona izateaz aparte ere, taldeko parte direnak, baina ikusten ez direnak izatea ere garrantzitsua da, ez azkenean eguneroko rekuperazioa masajearekin, igorrekin, nutrizionalki ere pastelitoak. Aquí está ya hecho.
Bueno, beste organizatzeko bat. A ver, Mitei, espera, ahí, ¿cómo estás? Pues reventado, ¿cómo vamos a estar? Pues hay que ganar. Vuelta de futuro. Y Sasa tiene que ganar, nosotros tenemos que hacer que él gane. Bueno, a ver, pero si ganáis vosotros también. Sí. Argi hau mekaniko batek egunero, naiz eta etapan ezer pasa, beak egunero bizikleta garbitze ditu eta ikuste ditu zeo ze pasau dan, eta beti horrebixatze ditu, baina, bueno, adibidez gaur erorikoa izan detela, bihar badakit konfiantza osoakin atako naizela, ze badakit adibidez maneta pixkat mugitu inzaiola, eta badakit beak ondo jarriko dula dena, eta goitik bera ikusiko dula, eta orduan bihar bizikleta preste hongo da. Nire lana da, normalien, bizikletak repasau zelan duzen, da mantenimentu etxean garbitxo, da ikusi dana ondoen puertak, gurpiek, pastillak, baterizit, hori dana. Kronoa, nola lehenengo gunen izan zen, egia da tensio pixkat bageneukala denak, ze ez dakizu zure gorputzak nola erantzun behar duen lehenengo gunen. Eta bueno, lehenengo errekorridoa ikustea jutegea, eta hor egia da dudasko genitula, pixka nervioso geren ez genekilako ea bizikleta normalakinin edo erlojupeko bizikletakin. Azkenean buelta gogorra da eta bata beste, baina askotan iritsi daiteke denbora berdinean buelta osoan dauden txirrindulariak eta erlojupeko 2 segundu lehenago izateatik ja generalean aurrean zaude. Orduan kontutan hartuta gauza guzti horiek kontrarrelojean topera atea ginen, dana atera ginen noski, eta 10 minutu horretan gorputa dauen guztia bota beharra da, ez? Mejor tiempo, esa bajada hemos hecho de puta madre, vamos, lo que tú tienes un reprise aquí en el último kilómetro, venga, este repechito de pie, sube arriba de la men, fácil, horita, venga, entramos en zona clave, Askotan tentsio asko momentuak izaten diaz, ez? Kontutan hartu behar dugu, lasterketa batea preparazio asko dagoela atzian, hau da, etxetika preparazio asko daukate, bai behaiek, bai guk, lanketa handi bat dago, eta gero danok nahi dugu alik eta hobekin atatzea, ez? Asier, ¿tú dónde vas a ir? Aquí, adelante, ¿Ah, sí? Sí, Joder. hombre, no. A ver, ¿el mecánico dónde suele ir? Ah, bueno, claro, la rueda. Vale. Ya hemos subido la mitad, estamos en la mitad, chavales, estamos a mitad de puerto, queda 1,5 km, queda 1,5 km para arriba, chavales. Una Iribar que puede conseguir la 4ª victoria de esta temporada. Atención con estas victorias conseguidas, además de la medalla de bronce en el Campeonato de España. Nik uste balantza positiboa dela, ez? Itzuliana, ja lehenengo egunetik prologotikan oso ondo hasi ginen, bigarren egunen, handik eta hobeto igual esate badago Isasakin taminteekin hor lidertza hartu genula. Hirugarren egunen ekipoak lan handia intzun, ez? Kontrolatzeko iesaldik, uste nuna baino eta pasaiago izan zalako. Atzo egin genuen utxe egitea, salidatik gero lidertza hori kostatu zitzaigula, baino bestela atzetikan 30ko grupo bat, Bizpahiru korredoren artean hainbeste denbon minutu hortan eustea eta
gero nolabait Isasade bai generaleko borroka hortan mantentzea, 20 segundua bigarren utzi zula, gaurko egun arte ondo ibiligia, ez, eta gaurko egunen de, beste bin ekipo pistona aktitude ona erakutsi du, hasieratik enkorte guztietan presentzia ukitzen bai Arkautekin eta Mintegikin, gero karrera guk hautsi dugu ez, eguneko Portuigorrenen, eta gero behin ja ikusiteunen liderra ezin genula soltatu, nire aukerak bilatu ditut, eskapada txiki baten sartu naiz, eta pena hemen indartsua izan dela ez, beste txirrindularia, baina esaldi zutena Isasakin de bai generaleko bigarren postoa mantendu dut, eta izugarri guztain deun itzuliakin arroteko modukoa. Una ovación de todos nosotros, Xavier Isasa, uno de los ciclistas más fuertes de la carrera, el segundo concluyendo la clasificación. Zinezkoa izan da lidertza lortzea, baina oso pozik ateatzea, eta gero ere apena izan da pixka aritzek eta Asierrek buelta ez bukatzea, baina induten lana eta gero, baina oso guztua taldeakin.